Jaun-andreok, inauteriak bukatu zirela uste bazenuten, oker zabiltzate. Trintxerpen gaur hasi dituzte, eta asteburu osoko jaia izango dute gainera. Goizean, Carmengo ama ikastetxeko umeek desfilea egin dute, oianeko animalien mozorroekin. Marta Elbirak ez du asmatu. Inauteriak bukatu diela baizea, trintxerpen ere! Kaixo egunon! Kontuz, Bai, arratoia jatzen dituzue? Bueno, olako tamainakin jango deu aurrian jartzen zaiguna, Tarzan jauna, Bai. galduta sentitzen naiz pizka bat, Esan. Mini izan da, badakizu, oiana batian, ez Bai. dakit. Oitu inbergo zea, Mini, gaur hemen deneti dago, Orduan, kontuz, katurik ez dakit ikusi dudan, baina kontuz ibili. Kontuz ibiliko nahi, tximinuak ze politxa da. Bai, perfecto daude, bai. Txikienak. Txikiena, 2 urtekoak eta salau daude, zehalo, bai. Bueno, azena askita daukagun hemen. Azkena. Landarek, Aragi jalea. txuleta gustatzen zait. Bai. Txuleta gustatzen zait hauei. Bai. Eta gero Eta gaztiak. gu txori esotikoa gara. Ze politak, eta nola egiten dute txoriek? Txorien baitute txorien. Publikoan egonda ere dantzatu behar da, Bai. Eta mozorroa astebururako, doze? Bai, astebururako. Orain gazten dira jaia, baina hemendik aurrera asteburuan ere zehose badokaz. Dena, daukagu karrozak, daukagu txarlak, ere bai jarri dute tio biboak. Ibiliko naiz batetik bestera, saltoka, hola. Edo nola ibili behar da? Bueno, lianetik saltoka ez. Zoka? Aitatxo eta matxo guztia babatuta. Hori da. Era bat ez da. Hola da. Daude argazki kamarakin. Bai, dana. Horrela da. Tximinoak ondo? Mira, txupatxusa emate. Horrela ibiltzen gara beti. Banana, jan behar dugu gaur. Ez txupatxusa ez da? Ez. Ze mozorro politxa. Ez que lehoia gara. Lehoia. Oianeko erregeak. Ba, pixka Demostratu bai, behar. Eta erresa da, porque agian animatuko naiz, eta Xabir Euskitz ere agian animatuko. Zaila ez da, baina ordu asko eman ditugu,